nik azaldu duzuetan labur biduz zein izango den bitarteko egoera hori, Romo Kulturetxe Barria egin arte izango dugun bitarteko hori, dakizunez gaur egun Santa Eugenian 27 elkarte baino gehiago egiten dituzte hemen beraien ekimenak beraien urteko jarduera guztiak eta beraz elkarte hauek eta auzokideen beraien eskaerari erantzunez beste lekuren baten jarri beharko ditugu, beraz hori azaldu dizuen. Hemengo elkarte hauek eta hemen beraien jarduera egiten dituztenek pasatu egingo dira Udal Euskaltegiko beko solairura, Lope de Vega 12 garren zenbakian dagoen erekin horren beko solairura. Bertan 5 gela daude, biltegi txiki bat eta 2 bulego txiki ere bai. Berau egokituta dago eta bertan aurkitu dezakezue atzotik jarri genuen berton panel bat beraien ordutegiak eta markatzen dituztena. Ordutegi horre mantendu egiten du eta respetatu egiten du momentu honetan Santa Eugenian izan duten banaketa bardinari. Ikasleak ere bai, hemen ikasten zutenek badaukaten berton ikasteko aukera. Eta horretaz gain, Udal Euskaltegiak arratzaldetan ez daukanez jarduerarik, arratzaldetan ere gelak erabili izango dira kultur elkarteak edo beste edonork eskatuko balu gela horien erabilpena. Dakizunez, espazio horiek, Lope de Vega 12 garren espazio horiek behin-behineko lokalak dira, Romoko Kulturetxe Barria egin arte, eta Romoko Kulturetxe Barri horrek aspaldian azaldu dugu zer eskeniko digun, eta ni labur biduz azaldu dizuet zer dan Romoko Kulturetxe Barriak eskainiko duena. Batez ere, leku duin bat Erromon kultura aberasteko, kultur jarduera hori aurrera eramateko. Gaur egun daukagun azpiegituena baino askoz ere hobeagoa. Espazio balio anitza izango ditu gune horrek, malgua izango da etorkizunan izan daitezkeen eskaerari erantzun malgu hori behar da moduan emoteko, herriko liburutegirik handiena eta honena izango du. Beste alde batetik edozein ekimen, edozein ekintza aurrera eramateko gai izango da espazio erekin hori, ez gaur egun Santa Eugenian mugatuta ikusten dugun moduan. Zabalik egongo da aste osoan, 7 egunetan, beraien ordutegiak ere zabalagoak izango dira, batez ere eguerdiko partean zabalik egongo dalako, eta asteburuan ordutegi zabalak izango dituelako, eta beste alde batetik, noski espazio batetik gelak bikoiztu baina gehiago egingo dira, eta hainbat lokal izango ditugu eradezberdinetako kultur ekimenei aurre egiteko. Baina baita ere gogoratu behar da, kulturetxea daukan politika gelen usteari, gelak usteko politika horretan, bardin jarretuko duela. Erekin berdi horretan, ez dala egongo esklusibitaterik elkarte dintzat. Norberak izango du gaur egun daukan moduan ordutegi berezi bat berak erabiltzeko, naiz eta material eta makinaria edo eman komune izan guztiok erabili alizateko, baina ez du izango esklusibitaterik ematen zaion espazioarekin. Berriz ere aipatu, astean zehar guztietan zabalik izango dela, eta ordutegiek ere nahiko zabalak izango dira. Baita ere, eskertu nahi nuke horretik elkarteak egin duten alegina, aldaketa jaso eta jasan izan dutelako leku berrira dijoazten momentu datorren astelehenetik aurrera bertan egongo direlako, eta oso ondo konpondu egin arrela beraiekin aldaketa hori egin ahal izateko.